Egunon ba, beste hon batez nire kanaleko jarraitzaile zaten guztiri. Gaur kontan besta irtera edo abenturatxo egin behar dugu. Eta bueno, gaur kontane altxasu etorria. Zautu dituzue kaleok, ez di igual altxasuko politienak, hiru mendizarrak egin behar dugu. Hiru mendizarrak altxasuko mendigo izalek antolauta bida, hau da gaina. Altxasuko mendigo izalek. Eta boixe, motza ingo du, bale? Gaur kontan. Ez da ito 20 kilometro, bueno, desnivel txikie dauke. Iotzeko dauken bakarra da Santa Marinako Eliza, Baseliza edo ermitxa edo horrea iotzea da. Eta horta bingo dugu, hementxe frontoitik atako ga, urdien aldea jongo ga, eta urdien gora joko ga. Eta gero ja hortik behera jetxiko ga bakaikua, bakaiku gurutzau, bakaikutik GH enpresa inguru hortatik, jongo ga, zea, Sarabe atzetio bueltan, urdingo igerilekuta, eta urdingo igerilekutatik bize buelta hone. Bueno, paseoa gehiago da, mendie hasierako tramo neuko du. Gero ja, elbide normal, hor goitio ebileko da. Vale, orduan guantxe, frontoian da irterea hemen zazpitan. Vale, venga. Bueno, da irterea hemen izango da, pilota leku hontan. Vale? Zuzue pixanaga gertuatzen ari dira, handik 20 minutu falta dira, baina bueno. Gertuatzen. Vale? Pixanaga. Beti txartel bat ematen duen seilatzeko tola, aurten bideo zuzue? Txartel digital bat eman duen, Bueno, desberdina, oinaztetzean tokau. Oingon bai. Vale? Bueno, hoxe emango du. Hala, hementxe lasai itxingo du, urterea izan arte. Venga. Bueno, asteagoaz 2 minutu falta die, eta ointxe ja, ata ingo ikustu zu irurtzun, baina askoz jende gutxiko. Hortxala 300 bat iruditu izat ikuste. Vale? Venga. Hementxe goaz zubin. Ateria daukun. Hemen irubideko pare kontago bat. Horra xego ezkarre hartu behar da. Hemen kafe sakeita hartzen duen honetan. Hementxe ezkarre hartuko da. Eta sartuko behar partzelari aldeta. Hasi erantan lokaz pixkat dago. Ea goran zardan. Mentxe, pasa barrea. Bueno, mentxe goaz pixkat hor altxasutik urruntzen. Belartzari eta barga inguru honta inguratzen. Vale. A zer muzko biladan. Vale, tipitapa. Ea, respetatzen duen eta ateri daune. Baina, bueno, ikusiko du. Hala, tipitapa. Bueno, urdien aldea inguratzen jarraitzen dugu. Vale, antxe ikoste aurrenekok. Bueno, aurreneko korrika ingo zuen. Vale, mira. Sabe, gero hortik etorriko da. Bueno, itxura txarra ez dauke goizak. Ea, olaxe mantentzen. Antxe bat pista dan, tipitapa. Eune argitzen. Hemen, Hortate.
Bueno, hemen Urdiaina sartzen, Urdiaina herria. Hementxe Urdiain, herri politxe. Sakanako politxenetako bat. Horrexo jo behar dugu. Bueno, hementxe herritik ateatzen, Urdin ja utzi dugu, sartuta utzi dugu gorakaia, Urdingo portun gora bitu gaula. Hortxe ja, hementxe ja aldapatxo hasiko zaio. Zoe. Hortxe Urdiain. Urdin ja hortxe uzten dugu. Eta hemen gora. Hemen eskubiko bidea jarraituko dugu. Ezkerreko ez. Eskubiko xe. Ni aldapea azte, serio. Bueno, eta hemen eskubiko bidea hartuko joa. Eskubiti zeitu bidea, zati ezkerretik Iturmenia eta Bakaiko ajutek. Guk Santa Marina. Gora. Bueno, eta mentxe, aldapa meteetan, arnaza ez dututa, tibitapa. Bueno, eta iguranek, bat tarteka badauzke arnaza hartzeko zenbait zela igune, orduan, bueno, ondo tortzen die, ituan txen ibiltzen geanok, hala kontu batzuk esan da. Venga, ez du, baina ez da eurik. Aurkia gora iguratzen. Tira, hemen emateo, aldapa igorrena mentxe daula. Azken egontan. Orduan, lasai hartu, eta venga. Bueno, hemen ia gainkaldea jatzen, hemen harrikaria jatzen egiztek, hortaz bada, hemen txezeoke metro gutxi barru, bueno, gaina iristeko pasoa ja. Tira, hemen gaineia, gertun, hor arkaiztarten atea gaiztek, eta ja gaine iristen, aldapa zeogor. Venga, tipitapa. Eta hemen gatozela, hemen ezkerra hartuko jau. Arbola bukatzen nielekun, ezkerra hartu. Ia portu gaina jatzen. Sakana esnatzen. Zortzitardik, zazpitan eta eztek. Hoxe. Hemen kitxau. Urdingo portu gaina, uste dalau. Jende pillo bat zihok. Bueno, batean mutxiko rimoa. Bueno, hemen Urdingo portue. Lepoa o portue. Hortixetik Urdingo portue. Baina txontxor txikiat. Eta, venga, Santa Marina Elizaldea. Ez dakit aizek molestatzen no, neo. Behi, zail. Lastimea lainoa, altura hontan. Lastima, hemen
Santa Marina gaina jatzen egiztek eta gainoa bestela biztak ikusua bitxok. Eta hemen behisak izan. Garagitako behie pilua zeuk. Zia zein izango baino. Ikusgarrezko piloa. Joder. Eta hemen gaine, hauxe gaine. Eutxin gozak, bideoin. Isilagoa inozeti, bueno, jendeen artean ihok eta apuro pixea emantzia. Hala, bida, hantxe, Santa Marina, Eliza, eta hemen gaine. Santa Marinako gaine. Toki eder, toki eder mendie. Hemen behidez ebistak. Bueno, eta hemen Santa Marina. Hemen anoa puntu, edo abitoa hemen. Eta hemen txagurra suelto, dijo. Ez da egitera bagi hobena dan. Jartzen ton lotuta jartzeko. Hemen ez da ideia ona, txagurra hola engitza. Baina tira. Hala. Tira hemen Santa Marina pasatu dut, ez da kontrolik. Ez da kontrolik garritzekoa da. Arraro egin zan. Juan batzu behi esaten, motza 8 atatzeote zen. Ez. Motza 7 atatzen zen. Motza eta luzea big batea 7 atatzen zen. Eta hemen txakurrek sueltu da biltzea, ganadun tarten da. Ez dakit. Bueno, eta hemen txe, bakaikuko portun, goiti bera jetxiko. Hala, egunon ba. Venga, pasen. Bueno, eta hemen txe, bakaikuko portu, hemen irua itzeta dau. Arkaitu hori eta puzetana, hemen txe, goiti bera jetxiko. Zer ikusten, entzule igual ez zer ringo. Mira, ze biztak, lastimea, egualdie, lainotan. Eta hemen gainen daukena, irua itzeta dago. Gogoraukan, bideoaren iota garela hemen dio gautza. Lainoa dut ez da ikuste baina hortxe dago. Autobia di ikusten den zuloa, hortxe dago gainen. Vale, leku politxe, baina beste eguraldi batekin. Hemen txe, bakaikuko portun bera. Eta hemen txe, irua itzetako zuloa, bale? Gogora unik hemen diginda auketela besta bideo baten, hemen digora igota, bale? Hortxe dau zulo ikusgarria, bale? Hemen digin non okarrezpana, hemen dixea, tapa, gora hartu zeinon, bale? Horti zeinon, bale? Oso leku polite baino, gaur ez daune, irristakorra dago, irristakorren ez etorri mendik. Goiti hon. Vale. Venga, hoiti pitapa, bagoaz bera. Ba, emate honez, aurten, anoa puntue, bakaikun herrin beheran da. Beheran. Normal, hor txizeten zan. Santa Marinako Eliza hortan, baino. Ez da gipa, aurten alda binda. Igual, urbasan baimenik ez, o euskal. Ba, hementxe. Bakaikuko portun bera. Bueno, eta hemen txeia bakaikoa jaisten, hor goitik torria, iruaitze behida, nola ikusten nien iruaitzetak, ikustezua? Lastima, lainoa zeola. Vale, eta hemen ja bakaiko etorriko ba, anoa puntu edo, habitualiamentu, bakaiku milego dugu. Vale? Beste urtetan Santa Marina nion da, baina. Balda bindu eta hemen txe, vale? Venga, aliatzen ja. Bueno, tira, ba, etorria, bakaikun goika aldetik sartu geha. Vale? Hemen etorria Elizaino, eta hementxe Eliza kontan dago anoa puntue eta kontrol puntue. Vale? Hementxe dauta. Oain ingo deuna izango da, hemen dixe behera pasauko. Vale?
hemen dia GH puntua jungo, hoi utziko debia inguru hoi hortio, eta hemen dio, ja GH aldea. Vale, tego GH aldetik jungo ja pistaz izangoa bidea. Hain politezta izango, baina, bueno, tira. Horti da bintzat, vale? Eta sarabei buelte emango dio, eta urdingo igerilekuta atako vale? Eta urdingo igerilekutatik ja buelte ingo deu altxasua, vale? Venga, tipi-tapa hemen di, GH inguru horta. Bueno, oin esan da bezala, zubia gainetik igaroko deu, GH-koa, hortik ez dago irteraik, handixe gatoz, handi gainetik igaroko deu. Hortik GH, eta GH-tik aldameneko pistatik hongo. Bueno, hementxe, zubia igarotzen, GH, eta horko pistoi hartuko duzu gurazki. Ikustazu egunea lainotutatuko zeiduan erabat. Hantxe, hiruitzetago bidea hoxe da. Hortxe bakaikuko maiatza eta handau etxerriko maiatza. Baina ez da ikusten hor. Onda, alperrik. Pena, ez ati berez leku politia da, baina bueno. Zengo du, behintzet, ateri dauta. Horrekin txe gozauko du. Hauxe, GH-ko enpresa ezautezte zuenok. Eta hemen txe, GH kontan, eskubi hartuko du. Hemen dio, aurrea. Mentxo, txoriotxa. Zia da, itzen da bidean. Zia ze hartzen hemen, zabortegi itxia, eskombrera klausurada. Zia zesan egon, hemen zabortegi hortzen lehen hau. Sobrara. Bueno, hemen GH-tik hartu dugu bide hau. Esan pixia monotono xamarra dala. Da nola xedago gora, behera, baina ez da hola espezialki politia batxegin. Baina, bueno, momentuz aurrea. Bueno, hemen esplikazio txikiat, hemendik etxarria juten da, bale? Hemendik etxarria juten da, hemendik edo hemendik bitati jundik, bale? Gu gehin behar dugu ezkerrea hartu. Bale, ezkerrea hartuko dugu, zen ere eskubiko hau hartu be, bale? Ezkerrea hartuko dugu hortik, bakaikuko hauntzetxea juten da, baina hemen 100 metro aurrerago ezkerrea hartuko dugu behiza. Eta hemen txe, bidea utzi, eta pista hartuko dugu. Vale, gehi hautan hemen txerrendun pasauta garek. Lokatzen goge hemen. Bueno, mentxe esplikazio txikiat, bale? Mendik gatoz, bakaikuko hauntzetxeko bide utzi dugu, eta bide gurutzetik ditugu 600 metro. Da, bale? Bide honetan etortzen gara, hau Iturmenditik bere hauntzetxe dihon pista da, bale? Hortik Iturmendi atatzea, hemendik Berno aldeko galtzada bidea da. Hemendik hartuko dugu eskubia, bale? Ega, bazen. Bueno, eta puntu honetan, hemendik motza da, eta hemendik luzea, bale? Luzei nahi donak hortik gora jumar da. Bernoa den txuspurua. Vale, guk hemendik motza. Eta hemen ningo dugu urdingo muga, eta sarabe atzetik igaro, urdingo igerilekuk, eta altxasu garrez. Tira eta hementxe urdingo muga, vale? Hortxe getozek, Iturmendiko pista hementxe bukatzen da, vale? Eta hemen igartzen jau, urdingo langa edo deitzen dena, vale? Hemen dia behetik atzetik ingo diau bueltea, hementzeok sarabeko bailara. Vale, sarabedek altxasutik urdin di balimaztatuzte igerilekuta eskubin gatzen dek gaztelu bat eta zulo bat arkaitzen da bailara haudek, vale? Gugo ningo zau atzetik bailara buelte maozo, vale? Eta ja, igerilekuta atzetik bueltan torreko eztek. Hemen ja dana ja behera dek. Kantan bat, hola hobeto.
Ontxe emate, lauso pixia dazteotean. Ure batze baztarretan, la, hostia. Joder. Beira, altxasuko dana pentsa otazu, hor errekak gurutzatek zea bidea, hemendik bidea zeok. Hemen dio, eskubitio zeok. Tapa. Jabetu bena, nonta, asko da masa, bideo nonta baina, bideska hau ikusi benuga, baina, hau hemen zoanik, znegianik. Iba, betxerrindun daiteko ez, baina oinez datorren antzako, ondo zeok. Opa, ega. Bueno, eta hemen askotan etorri gehan leku bat, vale? Hortio ibiliga, hemen dia, ezkerre hartzen deu, Urdingo igerilekuta. Tira, eta hemen Urdingo igerilekutan gara bat, bailatxo hau, Urdingo igerilekuki. Hortio, tapauta dau, baina. Eta hemen txarrapidez junpartez, bueno, bengo bitxu rontatik jungoa, vale? Pentsatzet San Pedrogo ermita ingurutiko bialduko gaituela. Ai, venga. Bueno, eta hemen txegetozek bitxurren, hemen txebizta politzezea juiztu, hor sarabeko ertzat aitze azten daleku, vale? Hemen txezuepa bitxurre txigixamar bat hemen txe. Batez, sumota. Ega. Bueno, eta hemen tramotxeat behiz errapidea atatzen gaiztek, eta metro, eta hemen behiz eskubi hartzen dugu, vale? San Pedro alde hartzeko. Tira penetan eskertu iten da bide hauetatik sartzea, bai? Zati, bueno, tramo handi bat egin dugu pistaz. Eta, bueno, hemen naturan pixea dibiltzea hau eskertu ite ez. Mendi bilaldi bada, bilaldi neurtu goitako bat, denbora gutxi gura berakoa daukezu, pasatzeko eta horregoizko pistak eta todo uno edo balastrozko pistaetatik jutea, bueno, ez da hain politxe, denora esan. Horrela, bueno, eta nahiz da hemen izgare mendipunta ematen, bueno, natura tarte honetan behintzen sartzea, eskartu ite. Hemendik egiten da baita ere, BTT edo Altxasuko barranka txirrindulari taldek antolatzen duna. Altxasu BTT edo bideotatik. Ez da izazki hau da, baina, bueno, ingurun honetan behintzet, baino bainateatan hau eta ibili nintzen. Ekainen da, urtenea puntotan hau, zeiten den. Hala. Tirat hemen, San Pedroko ermitia. Justu hemen txegitzen. Eta hemen, ondela urteatzuk, tximistea jozian, haitza hundiak zauk. Egunetan daketan egun, baina barruti bidan nola unarreta ikusten da. Tximiste jozian da. Nengo aztek lokatzarin. Tximiste jende pasauta gaina. Aztimeak bukaer alde honetan elauso plagatxau. Ni, bueno, atarki txikia dibiltzen egotin motxilan. Asko etzea ocupatzen da, hola geunetan, bueno, kamara eman alizeteko aukere mantziak. Eta zuei, hola goxeko ibilbide eta abentura, nere abentura erotxikiok eakusteko gure amantziak. Ez dautzezte zuenok, hausiedek, hemen San Pedrotan daiten dane feste egin diena, hausiedek, lekuodek. Bai. Hala, pentseia, dantzaleko aldea eta pentsatzen jat, Altxasuko igerileku dortatik jungo gehala. Tira. Eta hemen behize, Altxasua sartzen. Bai, no, behan duarile. Hortixe bileiztek. Hantxego ez tegora. Behize egoen digiztalita zegoi. Santa Marina toian. Eta hemen ja, Altxasua liatzen behize. Hemen batza eta holago hauza zer egin guruetan.
Kanpandorra eskandalonteiek. Loterito gauan. Tira, hemen altxasun sartzen. Hortxe kanposantu inguru hortatik etorri ezte. Eta hemen ja, altxasun barro sartzen. Altxasuko plaza. Arte zarra hausia. Bueno, gaurkoare bukatu dio ba. Listo, hortxe frontoia doan eta bukatu dio frontoikoa. Hortxe, aragi duzu izan, ara, txistorare bai. Arbizuko izangoan. Arki sartzean, honago motxilatxo bat eta eman ziuk, altxasuko mendigo izalena eta retirada. Vale? Egualdie, bide guztien hola xiuki dio. Momentu baten euski eta gotezan eindik zirrizkoat, baina ez digein. Atzenen ez dakata, eta bukaeran onoko lauso pixkiat eindik, eta baina ez. Hoxe, hainbesten, 25 kilometro, 880 metro, desnibela. Bueno, eta gaurkoz, hola xeba, bale? Hemen txainitzen bideo montatzen, eta konturatu nauk ez naizela agurtuta zerre, bale? Bueno, esan dakoa, gaurkoa hiru mendizarrak, egoaldie triste xamarra. Naiz da ebi ikola fuerte etziu genein, bukaerago erdi hortan edo lausotan da pixat etorri gaiztek erdi bustita. Baina, bueno, orokorren euri gutxi, xa molestoa, baina beroik ez, orduan, ibiltzeko mendin da primerakoa. Esan okarrena igual zehola, bukaerago tramo bat hor pasatu gaiztek dantzaleku edo altxasuko igerilegun atzeko parte hortan lokatz pile bat zoan, eta baitare bakaikuko portutik bera gestekone lekuek kaskar xamarra zan. Aldapa ondi zeok eta arriskutsu xamar zeok. Baina, beste ipe, hau xo gaurko bideo, bale? Gustatzen mazazue, lastima ez hola gaur irudi ikusgarri geakutsi nahi nizkizuen, baina, ez egola sortatu, hemen lekun bizi eztek, eta, hiru egunetatik bitan lainotuta eta bustia ekendik, eta, hoxe zopa, bale? Orduan, hoxe, gustoko zazuelakon, bale? Me gustoi ematen badiozue oso ondo, arpiletzen mazat ere oso ondo, eta elkarbanatzen mazue, ondiko beto, bale? Gogora honik, ez dauketela diruz, ez da ezarrik irabazten, euskeraz pixkiate izete horrek launtzen dite lotxa galtzen, eta, zui inguruok eta baztarrok eakuste da nire arrazoia, bale? Orduan, venga, nahi zuen arte, bale? Venga, agur!